12 minutuetan uste tinbiria pixka bat ere pasako degula, izan ere, Orioko udalak gaur goizean aurkeztu baitu Bixigua Orio estilora uztailak 15-tik 18 egingo duen ekitaldian. Baino ez ditu kazetariak areto batean sartu, lau paper eman eta gurresan. Barko bat hartu, Bixigua txingarretan egin, eta paseotxo bat eman dute hemen Donostia inguruan. Jon Redondo Orioko alkatea da. Jon, arratsaldeon. Bai, kaixo, arratsaldeon. Ze Orion krisirik ez ala? Bueno, bai, baina nik uste krisi garaian ere hain berdiala gauzak eta nik uste Bixigu festa hau herriantzako garrantzitsua da eta aurrera segi dugu bintzat, alde hortatikan. Bueno, ondo pasako zenuten goizean, ez? Bai, gaiz, komenta astu zaizu esatea ere bai, geho komunikabidei eman dio ere bai Bixigua aztatzeko aukera, osea, nik uste haiek ere oso... beraiek ere jandute? Noski, bai. Oso ondo. Bueno, barkuko sentsazioak alde batera utzi, eta, Bixigua Orio estilora uztailak 15-tik 18 eta hori festak orain bukatuta edo bukatzea ardazkazuela, ezta? Bai, festak justu atzo amaitu genitu, San Pedro jaiak, eta hori da bukatu, eta buru belarri, Bixigu festa antolatzea bi aste dauzkagu, eta ber lortzen dugun iristea bintzat garaiz. Bueno, zer moduz jundia festak? Nik uste ondo jundiala, azken fina, lehen komentatu zuen biziakin, egia da presupuestoak ajustatu berra daudela, baina eguraldiak asko lagundu du, eta azkenian ekintza berdinak egiten dianean, eta eguraldiak laguntzeztunean, igual ez duen beste luzitzen, baina kasu honetan, festa hauek nik uste oso jendetxo izan diala, eta orokorrean nik gusta gaude. Bueno, eta festak bukatu dira, orain Bixigua Orio estilora prestatzen, azkenean gauzak asmatu egin behar dira, jendea erakartzeko, tentsioa mantentzeko, herria bizirik eukitzeko, eta horrelako kontuak, ez da? Bai, azkenean guk ere nahi genuen pixka bat, festa bat geurea zan, edo geure idiosinkrasiarekin, zer ikusia zaukan festa bat antolatu, ez da? Eta horren guk, pentsatu zertan gea nola baita ezaguna, bazen genuen, kritiko gastronomikoa diote, Bixiguaren katedrala Orio dela, eta zen genuen, zergatik ez dugu produktu horrekin geure nolabaiteko sukaldaritza eta plazaratzen eta aukera ematen jendeari Oriora etortzeko eta Orioz gozatzeko, eta hola sortu zen ondala hau 3. urtea izango da, eta guk uste genuen baino esita hundio aukizun lehendabiziko urtean, bigarrenan ere bai, eta ja buru belarri zartuta gaude. Bueno, eta hortarako 3 parrillero bikain eta zagunak aukeratu dituzue. Bai, hortarako daude Luis Mari Xixerionekoa, Jose Miguel Katxinakoa eta Andoni Bodeon Jose Marikoa, eta aurten gainez Andorien ordez, belaunaldi berri bisa, bere semea Mikel arituko da, eta nik uste Bixiguaz gain festaren aktore principalak parrilleroak diala, eta hor garbi daukau honentxunak hemen dazkaula. Bueno, orduan releboan bermatuta da, Bai, hori bintzat mantendu dugu, eta generazio berria, belaunaldi berria dator, eta aurten izango da, lehendabiziko aldiz, semeak hartzen dula aitaren testigua. Bueno, gaur goizean zer komentatu da, baina etorkizunean hemengo Bixigua eukiko aldego? Bueno, hor, egia da, lehen garai batean, hemengo Bixigua zela Kantabrikokoa, eta tamalez nahizetako gure estiloa mantentzen dugun, produktua izatez tarifatik ekartzen da, eta egia da hemen, ale batzuk eta aidia lazaltzen, eta, esperantza, ez da galdu behar, eta urteen poderioz berriz ere berreskuratzen dan produktua, eta ez dizut, aldin behin etortzen da hemengo Bixigua, eta restaurante behitan eta egoten da. Horren, guretzako izango litzake lujo oso bat, Orio estilorako produktu bertako Bixiguakin inezkeo, eta lortzen da urteen poderioz. Bueno, eta ze sekretu dauka Orio estilo horrek? Bueno, guk parrillerokin hitz egiten dugu, eta goizean komentatu ere sekretu guztia ez dela esan behar hemen 1, 2, 3 programa bezala hasta aquí puedo leer, edo esan beharko litzateke, bezala agian kopiatu egingo digute. Nik uste, Orioko estiloren berezitasuna da, azteko besugeretan edo ez dela egiten, hau da, Bixigua parrillean egiten da normal, eta gero ondoren nola baite behin egin da honen irikitzen da, eta gero sekretua bai dauka bukaerako golpean, hau da, egiten dioten refrito saltza horrekin, nik uste hor nasketa horrekin, ematen dio bere biziko, edo, bere guztua, ez da, baina ni baino asko ere teidu dia parrilleroak, eta, behiek esplikatzen dute, osea, ondo. Bueno, ze usai horrek, refritoaren usai horrek bakarrik ja jende erakartzen du. Bai, egia esan, gaur genuen, goizean zuk esan dezu moduan, prentsaurrekoa, gaur Gipuzko arrontza Donostian, bihar Bilbon egingo da Bizkaita arrontzat, baina goizetikan uste telefonoa daudela JJ, eta erakarriko du, eta lehen urtean bezala, urten ere irutzen zain 1000 personatik gora izango gehala. Ez dira gutxi. Ez nik uste, krisi karai honetan, eskertzeko ere bai, jendearen nahia eta
eta borondatea, eta bueno, egia esan presioa ez da oso garestia, menua 45 euro kobratzen dugu, baina ikusten da jendeak, nik uste produktu honetara eta gustora etortzen dela. Alere inguru hontan badakigu, Ze horrelakoetara beti juten gara azkenean, krisia gora bera, baino... Nik uste, azkenean, nik askotan komentatzen dugu, udaletxean hainbat ekintza urtean zehar antolatzen ditugu, eta agian ekintza batzuk besterakoak, astentzea ekimenak eta pentsatzen, eta igual ez du pentsatu zenezaken oi hartzunik, ez da, baina gero jana jartzen dezu, eta nik uste gure kultura daukagu barneratua kultura gastronomikoa, eta jana jartzen dezunean eta jana ona jendea etortzen da beti. Bueno, eta jana nahikoa izango dezue, nahikoa izango dugu. Uztailak 15etik aurrera, ze planteatu dezue, ze, bueno, 4 egun dira, eta, bueno, badituzte bere gauzak, ez da? Bai, hor, azten dugu, lehen ezan desu bezala, ostegunean 15 eta bukatzen dugu igandean 18. Orduan, 5 otordu emango dira, egin duguna da plaza Orioko restaurante handi bat izan baliz bezala tratatu dugu, eta horren otorduak 200 bat lagunentzako, 220 lagunentzako izango dira, eta bertan emango dira antxoak, gero tomatea egalusiakin, ondoren zein zuriak edo esparragoak, gero nola ez bisigua izango da produktu nik uste garrantzitsuna, eta gero ondoren postrea, eta menu hori, gero barruan egokiko ditu bai, ardoa, txakolina sagardoa, eta kafea, eta 45 eurotan. Hori da pixka bat, menu principala esango genuke. Eta gero horretaz gain, hainbat ekitaldi antolatu digu, garrantzitsuenak esatekotan, larun batean daukagu 1200 marmitako razioa, larun bate 12 alden izango da, eta igandean daukagu ere bai, 3. ARF-eko bisigu Orio estilora bandera, 11etan eta 12etan 1000 lagunentzako bonito atunare bai parrilan errea. Osea, aukerik ez daukana bisigu jateko bintzat beste hainbat gauzarejan algo ditu, eta gero horrekin batera, hainbat estan egongo dira, hainbat postu, batxakolina daztartzeko, sagarroa daztartzeko, eta, bueno, nik uste aspertzeko paradarik ez dela egongo, azte bukara horretan. 1200 razioko marmitako bat ez da, Guinness rekorra izango kasualidadez, ez da? Ez zait ibiltzen, ez dakit, baina, bueno, egia esan, Orioko jubilatu talde bat ibiltzen da, antolatzen, eta ja ostegun, nahiz eta larun batean egin marmitako, ostegun bertatik anazten dira patata zuritzen, nahi uzen lan desien hartze dutela, eta egia esan ikusten danean, oso ondia da, ez da, baina ez dakit rekorra da, neskaletu gehiago, bazpare. Bueno, bazpare, ja, aprobetxatuta. Orioko estropada ipatu dezu, eta, bueno, Orioko alkate izanik, eta kontuan hartuta, asteburu honetan, denboraldi hasiko dela, ze aurreikuspen dauzkazu, zure taldekoentzat? Nik egia esan, gu beti egia esan Oriotarraia dorun ikuste dugu beti igual dana baino hobeto, ezta? Azken bian beti ez dakit hor ez gea oso objektiboa, baina iruditzen zait lehen urten aldeen aurten tripulazio hobeto daukaula, nik uste konjuntua eta hobeago duela, eta nik uste aurten estropadak irabazteko eta banderak Orioak hartzeko aukera izango dugula. Egia esan, dirua sartu ganetikan arraunean, Orio bezalako arrobiakin lan egiten duen talde batek zailtasun asko ditu, baina aurten puntan ibiliko gehala nik seguru daukat, eta asteburu hontan igande zerbait egiten du, banderak hartze duen etxea. Bai, hortik aurrera gauzak pixka eta argitzen jongo dira, ez da? Ze astea hobeti izaten da pixka bat ilusioaren astea, gero egindako denborek bakoitza bere lekuan jartzen dute. Bai, egia da, guain arte, egin dira testak eta probak, gero egia da, egiten dugu teorian nor izan lehiken onentxuna eta baina gero hori uretan demostratu behar da. Eta batzuk badaude igual preparazioz bestea baino ere hobeto xiago, orduan nahiziko estropetan hobeto ibiliko dira, eta beste batzuk igual prestakuntza atzeratu daukate eta horiek ondoren egongo dira hobeto. Ez da horren nik uste uretan ikusi arte eta azte bukara hau pasa arte, batez ere igandean kontxan nahiko itxaso zabalean kalen alderik ez da goten, da hori igual testo nahi izan lehik eta behin hori ikusitako, ikusiko dugu bakoitzan onda gure kasuan, Oriotarra non gauden, ez da? Bueno, ikusiko dugu orduan. Jon Redondo, mila esker gurekin izategatik, ondo pasau da, ea arrakasta handia daukazuen bisigua Orio estilora ekimen honekin, eta mila esker gurekin izategatik. Eskerrik asko zuei. Ondo izan,